Euskarak lan esparruan bere tokia behar du, eta nazioarteko ikerketa zentru batetan hori posiblea dela erakutsi nahi dugu. Horretarako, Euskaraldian postari guene sortuko ditugu. Hitzez ekiteko garaia. Euskaraldia. Espainiako telebista batean eginiko elkarrezketan eman du albistea bart, Pedro Sánchez Espainiako gobernu buruak sedizio delitua kendu egingo dute zigor-kodetik. 15 urteko zigorra dakar horrek eta Kataluniako prozesuaren aurkako auzian hori egotzi zieten alderdi nazionalistako buruei eta 13 urteko zigorra ezarri horren ordez desordena publiko larriak zigortuko dituzte eta zigorrak 15 urtetik 5 urtera jaitsiko dituzte. Sánchezek zehaztu duenez, inguruko estatuetako legedietara egokitzea izan da erabaki horren helburua. Kataluniako Generalitateko presidente Pere Aragonesek ongi iritzi dio gainera erabakiari, izan ere neurriak eragina izango du erbestean dauden buruzagi katalanengan, Carles Puigdemont presidente ohiarengan eta Marta Rovira Esquerra Republikanako idazkari nagusiarengan esaterako. Edo nola ere, haiek epaitzeko eta zigortzeko arriskuak indarrean jarraituko du, zigor txikiagoekin bada ere. 6 eta 8 urteko inhabilitazioa aurre ikusten du lege berriak. Arratsaldeon guztioi, Aragonesek nabarmendu du sedizio delitua zigor-kodetik kentzeak lotura zuzena duela Katalunian indar demokratikoaren bidez eginiko ahaleginarekin. Are esfortzuaren fruitua da zuzenean haren iritziz. Batik bat azpimarratu du legedian egitekoak diren moldaketa bere biziko lorpena dela eta gatazka politikoari soluzioa aurkitzen hasteko importantea. Ciutadanes i ciutadans de Catalunya, avui fem un pas molt important per aconseguir la fi de la repressió i començar a construir la resolució del conflicte polític amb l'Estat que parteixi dels valors més essencials de la democràcia. I això ens ha d'omplir d'esperança, però sobretot ens ha d'omplir d'energia col·lectiva per seguir avançant. Visca Catalunya i visca la llibertat. Espainiako estatuaren indarkeriaren biktimak biltzen dituen Egiariztor Fundazioak agerraldia egin du Espainiako barne ministro ohi, Jose Barrionuevoren adierazpenak baloratzeko. Haren izenean Galek hildako Santi Brugarten alaba, Edurne Brugart eta Xavier Galdeanoren alaba, Begoña Galdeanok Espainiako gobernuari eskatu diote adierazpen argi bat egin bezala erantzukizunak bere gain hartzeko eta eragindako mina aitortzeko. Maila instituzional goreneko deklarazio bat behar dugu. Eta horregatik, Espainiako estatuko gobernuari eskatzen diogu, adierazpen argi bat egin dezala erantzunkizunak bere gain hartzeko eta eragindako kaltea aitortzeko. Eskatzen diogu, erabaki demokratiko bat har dezan, hotz, estatu terrorismoak eragindako krimenak ebastea ahalbidetuko duen dokumentazio sekretua deskalifikatzea. Terrorismo horretan ez zuen Galek bakarrik jardun. Izan ere, Barrionuevoren adierazpenek markatutako memoria eguna izan zen atzokoa, harira hainbat ekitaldi izan ziren ere. Eusko Legebiltzarrean 2 minutuko isilunea egin zuten, baita lore eskaintza. Inigo Iturrate EAJko legebiltzarki eta giza eskubideen batzorreko buruak indarkeriaren alaisi kritikoa egitera deitu zuen goizean isilune hori eta gero arratsaldean ordean iraganera eta etorkizunera begira antolatu zuen Gogora Institutuak ekitaldi nagusia. Hor, begiradak Euskadin memoria gizarte eraikuntzarako oinarri partekatuak izeneko txostena aurkeztu zuten. Testua aurkeztu ostean hitzartu zuen Iñigo Urkullu Jaurlaritzako lehendakariak eta begirada etikoaren garrantzia nabarmendu zuen entzun. Iraganari egiten diogun begirada ez da, ezin da etikoki neutroa izan. Begirada hori historiatik eta memoriatik egin duzue. Biktimen esperientziatik ere egin duzue. Begirada autokritiko horrek begirada etikoa izan behar du eta ondorio bat ekarri behar du. Indarkeria eta terrorismoa bidegabea izan zen. Horixe da, zalantzarik gabe ez errepikatzeko bermerik honen.
Aramaio eta Eskoriatza artean parke eoliko bat eraikitzeko daukan proiektua aurkeztuko du Statkraft enpresak azaroaren 16an Aramaion, herritarren zalantzak argitzeko. Itxaraz deitu diote proiektuari eta egun horretan herritarrei parkearen nondik norakoak azaltzeko asmoa duela ere iragarri du enpresak. Azaldu duenez, energiaren sozializazioa euskal industriarentzako 0 kilometroko hornidura eta lankidetza publiko-pribatua dira proiektuaren oinarriak. Bi proiektuen nondik norakoak publiko egin zirenetik aurka dauden herritarrak erantzuna antolatzen hasi ziren eta irailaren 21an egin zuten Piaxpe parke eolikoaren aurkako lehen herri batzarra. Aramaioko udalak duela aste batzuk atera zuen idatzi baten bidez adierazi zuen informazio kontrastatua eta hausnarketa kolektibo sakona behar dituela gaiak udalak iritzi bat kaleratu aurretik. Bestaldetik, Siemens Gamesak ez du baztertzen kaleratze gehiago egitea Zamudioko taldea Siemens Energien erabat integratzean. Alemaniako multinazionalaren kontseiari ordezkariak aitortu duenez, hori gertatzean litekena da harmonizazio jardueraren bat egotea, baina azpimarratu du ez dela erabat ziurra eta kaleratzeak egotekotan ez duela aurreikusten kopuru handia izatea. Irail amaieran jakinarazi zuen konpainiak berregituraketa prozesu bat abian jarriko duela. Mundu osoan duen lantaldaren 10% murriztuko duela, Euskal Herrian eta Madrilen dituen 150 langile inguru horiek barne. Baliteke integrazioak kopuru hori are gehiago handitzea egoera horrela, sindikatuek jakitera eman dute mobilizatzeko prest daudela. Puig Remirez dela Sindikatuko Industria Federazioko kidea. Eta lotxagarria da ere, prentsa bitartez jakin behar izana, enpresak kaleratze gehiago egiteari atea ez diola izten. Hori alde batetik. Eta bestalde, orain arte esan dugun bezala, plantilla bezala eskatzen duguna da, egonkortasuna eta etorkizunerako plan industrial sendoa eta plantillak argi utzi zigun, ikusten duela mobilizatzeko unea dela. Oraindik ez dugu zehaztu noiz, baina seguruenik datorren astetik aurrera mobilizazioari ekingo diogu. Ordea Nafarroko Volkswagenek eta Seatek ibilgailu elektrikoentzako bertea onartu duten. Landabeneko lantegiak 35 milioi euro jasoko ditu, gutxienez ibilgailu elektrikoaren ekoizteko Madrilgo laguntzetatik. Elektrifikazioari aurre egiteko Europako Next Generation funtsetatik eratorretako dirua da hori. Badigor Peñalver Volkswageneko ela sindikatuko ordezkariak albiste ontzat hartu du bertearen ebazpena entzun. Valorazioa perteren inguruko diru honekin, etorri den bideratu den diru honekin, valorazio berez lasaitasuna ez da. Genekien ja egingo zutela elektrifikazioaren inguruko hori, genekien, uste denuen ez dagoela beste aukerarik, eta orduan honek ematen digu pizka bat lasaitasuna hasiko direlako eta onartu dutelako diru hori. Zaiguna gustatu izan da nola Volkswagenek gobernuari nola sartu dion presioa esan ez batetik ez dela diru pixka bat hor txantaje modu horretan, hori esan behar dugu ez daigula bat ere gustatu eta geratzen da. Ekonomiaren bueltako lerroburuak ala gizarte arloan bada albisterik. Justizia feminista aldarrikatuko du aurten Euskal Herriko Mugimendu Feministak azaroaren 25ean. Euskal Herriko Mugimendu Feministak hiriak, herriak eta auzoak hartuko ditu aurten ere azaroaren 25ean indarkeria matxista salatzeko adierazi duten askatuta daudela urtero salaketa eta aldarri berdinak egiteaz eta argi utzi dute borroka saretzea eta antolakuntza direla indarkeriarik gabe bizitzeko bide bakarrak. Beldurra eta kontrolaren aurrean justizia feminista izango da aurtengo leloa. Hain zuzen ere, mugimendu feministako kideek azaldu dutenez, nabarmena izan da aurten poliziak eta instituzioek mugimendu feminista kriminalizatzeko egin duten saiakera sistematikoa. Era berean, salatu dute, saiakera horren helburua dela, emakumeen eta sexu genero disidenten borroken eta bizitzen kontrola lortzea.
Bestaldetik, pantaiak euskaraz taldeak euskarazko ikus-entzunezkoak sustatzeko egitasmoa abiatu du, gaurtik azaroaren 18 bitarte pantaialdiak 4 ertz artean euskaraz ikusi eta entzun daitekeen guztia oskotzeko asmoa du horrela. Eta horretarako pantaiak euskarazek agenda bat antolatu du aste osorako nahi duenak jarraitu ahal izateko. Ales Aginagalde ekimeneko kidea izan zen atzo gurean dinamika azaltzeko. Pantaialdian zehar pantaietan euskeraz bizirauteko gida bat, ez? Gida horretan jasotzen ditugu, existitzen diren euskerazko YouTubeko kanalak, existitzen diren streaming plataformetan euskeraz existitzen diren edukiak non eta nola bilatu, euskerazko telebista kateak zeintzuk diren, eta beste hainbat berriak, hamaika telebistak, argiak, dituzten beste aplikazio eta baliabide digitalak euskerazko ikusentzunezkoak ikusiz, bizi ahal izateko gutxienez 7 egunetan zehar. Ordea, ekin lelopean ospatuko da 2023ko Araba Euskara Solarizun izango da, Gasteizen 2023ko ekainaren 11an edonolare urte osoko Araba Euskara antolatu dute, aurtengoan ere Arabako 8 ikastolek elkarlanean hurrengo urteko jaialdian lortutako dirua, agurengo lautada ikastolari laguntzeko erabiliko dute. Unai Menizabal Arabako ikastolen elkarteko presidenteak azaldu du leloa. Ekin aditza, bera, leloa da, baina ekin aditzari berari, aurretik marratxo bat ere jarri diogu, pixka bat, ekin hori ere deklinabide moduan erabiltzeko eta adierazile izateko, euskararekin, ikastolarekin, arabarekin, kulturarekin, sormenarekin, Euskal Herriarekin, gurekin, zurekin, egingo dugula bide guzti hau, ez? Ostialeko lerroburuekin bukatzeko aldiz, kiroletan aipatu dugu asteon igande honetan jokatuko da Behobia Donostia lasterketa. Igande honetan jokatuko da Behobia Donostia Euskal Herriko lasterketa jendetsuena. 57. ekitaldia izango da aurtengoa eta 29.732 lagunek eman dute izena jada. Inoiz baino emakume gehiago izango da bertan 128 emakumeak izango dira, alegia 8.500 emakumeek hartu dute parte eta 21.000 gizonezkoak izango dira. Esan bezala jendetsua izango da aurtengoa, baina kontuan izan behar dugu iazkoa izan zela koronavirusaren ondorengo aldiz egintzen lehenengo ekitaldia eta bertan inoiz baino kopuru txikiagoa izan zen, baina esan bezala aurtengoa benetan indartsu dago bueltan. Gozatu izango da aurtengo leloa eta milaka herritar eta korrikalari izango dira bertan, korrikalariak parte hartuz eta herritarrak bertan ikuskizuna jarraituz, aipatzekoa bestalde kanpotarrak direla gehienak, Hego Euskal Herriko korrikalariak 9.000 direla, baina denak batera korrikarekin bat eginez. Eta lerroburuak horrela iritsi da eguneko argazkeri heltzeko unea, sedizio delituak kendu egingo dute zigorkodetik. 15 urteko zigorra dakar horrek eta Kataluniako prozesuaren aurkako auzian hori egotzi zieten Alderdi Nazionalistetako buruei eta 13 urteko zigorra ezarri. Horren ordez, desordena publiko larriak zigortuko dituzte. Ciutadanes i ciutadans de Catalunya, avui fem un pas molt important per aconseguir la fi de la repressió i començar a construir la resolució del conflicte polític amb l'Estat que parteixi dels valors més essencials de la democràcia. I això ens ha d'omplir d'esperança, però sobretot ens ha d'omplir d'energia col·lectiva per seguir avançant. Visca Catalunya i visca la llibertat. Baikortasunez hartzen dut proposamena eta planteamentua. Azken batean indartu egiten du, guk betidanik defendatu izan duguna, bide politikoak jarraitu beharko liratekela, auzi politikoak eztabaidatzeko edo gainditu egin ahal izateko, eta ez bide judizialak. Egun honek ordea badu beste izbide bat Espainiako estatuaren indarkeriaren biktimak biltzen dituen Egiarizor Fundazioak agerraldia egin du Espainiako barne ministro hoi Jose Barrionueboren adierazpenak baloratzeko. Aiera Durreta lankide izan da bertan adi. Memoria egunaren biharamunean Espainiako estatuaren indarkeriaren biktimek agerraldia egin dute Espainiako barne ministro hoi Jose Barrionuebok gerra zikina aitortzen dueneko adierazpenak baloratzeko.
Bertan, Galek hildako Xabier Galdeanoen alaba Begoña Galdeanok eta Santi Broarden alaba Edurne Broardek hitza hartu duten. Esandakoak ez ditu ezusten harrapatu, bazekiten hori baieztatzeko balio izan baitute Barrio Nuevo-ni. Zigorgabetasun oso sentitzen denaren eta egindako terrorismoaz harro dagoenaren jarrera baino ez du erakutsi. Hala ere, paradigma aldaketa bat ikusten dute. Lehen ukazioa erabiltzen zen. Ekintza terroristetan edozein parte hartze edo erantzunkizun ukatzen zen. Egun berriz, estrategia da, estatu aparatuek eragindako terrorismoa zuritu eta legitimatzen saiatzea. Barrio Nuevok bere egin ditu inoiz epaitu gabeko delitu ardurak Espainiako estatuak Felipe Gonzalezen gobernuaren bidez terrorismo eta gerra zikina erabili zituela alegia. Baita euren agindupean segurtasun indarretako kideek eta soldapeko mertzenarioek hiltzaile gisa ziarrutela. Hala, egun zigorrik eta judizializaziorik gabeko delitu horiek aitortuta eginbide judizialak ireki beharko liratekeela uste dute. Zigorrik eta judizializaziorik gabeko delitu egintza bati buruzko aitorpen horrek eginbide judizialak eraikitzea ekarri beharko luke. Justizia eredua ere zalatute batzuengan legearen pisua guztia jartzen du. Beste batzuei ziurgabetasuna oparitzen die aldiz. Legearen pisu guztia indarkeria eragiten duen batzuengan jartzen duena, indarkeria eragin duten beste batzuei ordea, zigorgabetasuna oparitzen die. Egiari Zor Fundazioko kideek jakitera eman dute Jose Maria Larretzea Goñeren zenitartekoak aztertzen ari direla auzitara jotzeko aukera. Bestalde Espainiako gobernuari eskatu diote adierazpen argi bat egin dezala, erantzukizunak bere gain hartzeko eta eragindako mina aitortzeko. Espainiako estatuko gobernuari eskatzen diogu, adierazpen argi bat egin dezala erantzunkizunak bere gain hartzeko eta eragindako kaltea aitortzeko. Pues esperantza nik uste dut aspaldian galduta daukagula, azkenean ibilbide hau oso luzea izan da, 40 urte daramatzagu antzeko gauzak esaten, ez da? Atzoko memoriaren egunaren arira, 2 minutuko isilunea eta lore eskaintza egin zuten Cristina Iglesiasek biktimen omenez egindako gauerdiko iparrorratza eskulturaren aurrean, Gasteizen Eusko Legebiltzarrean Inigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakaria eta Bakartxo Tejeria Eusko Legebiltzarreko presidentea izan zituen buru ekitaldiak eta alderdi guztietako ordezkariak izan ziren alboan, PP, Ciudadanos eta Vox kenduta. Gero arratsaldez ospatu zen eguneko ekitaldi instituzional nagusia begira. Atzera eta aurrera begiratu. Arriskuak zelatatzeko baino gehiago, etorkizun aukerak baliatzeko. Instituciones y agentes que pueden contribuir en Euskadi a la construcción de la confianza. Orduan, guzti hori kontutan hartuta harritu bai, baina ez igual hainbeste. Akordioetara iristeko nik uste dut bidea dela, zentratzea non ez gau. Dut, Josurekin gutxixeago, ezagutzen ginen, historiaiak ez nikien. Memoria duen etorkizuna, hau da nahi dugun etorkizuna. Ezin dugu, ez dugu ahaztu nahi. Ez dugu inoiz ahaztuko. Lo hacen en silencio también comen. Hagas de nota que su hija abre un par de veces la boca. Loan sufritu du, hainbestek eta hainbeste, lubaki itxuetatik, behin gozatera zaitezte. Izan ere, Barrio Nuevoren adierazpenek markatutako memoria eguna izan zen atzokoa, hainbat ekitaldi jaso ziren ostegunean aipatu egunaren karietara. Artean, memoriaren plaza, terrorismoaren biktimei eskainitako gunea inauguratu zuten Gasteizko alkateak eta Espainiako gobernuak Euskal Autonomia Erkidegoan duen ordezkariak. Memoria egunaren testu inguruan, Gasteizko udalak memoriaren plaza inauguratu du. Postetzearen eta terrorismoaren biktimen oroimenezko zentroaren aurrean hain zuzen ere. Bertan, zenbait alderdiko kideak izan dira, Gasteizko alkatea eta Deniz Itxaso, Espainiako gobernuaren ordezkaria. Itxasok nabarmendu du plaza honen simbolismoa eta esanahia. Oroimenaren plaza hiriaren erdi-erdian, iraganean nahigabea eragin zuten bidegabekeria guztien oroigarri izan nahi duten espazio oroitarazle berri bat da. Espainiako gobernuak Euskal Autonomia Erkidegoan
Biktimak utzi zituzten bidegabekeriak zeinen duintasuna memoria politika publikoekin eta horrelako espazio publikoekin babestera behartuta gaude. Memoria egunaren atarian, Jose Barrio Nuevo barne ministro ohiak El País egunkariari eskainitako elkarrizketak sortutako polemika izan da nagusi. Deniz Itsasok asteazkenean adierazpen horiei erantzun zien, Portugaleten antolatutako ekitaldi batean. Itsasok galen existentziak gaitzetsi du, eta estatuari zinezgarritasuna eta legitimitatea kendu zizkiola adierazi zuen. Era berean, Gorka Urtaranek memoriaren plazaren inaugurazioan azpimarratu du impunitatea gogor zigortu behar dugula. Oso harrigarria da eta deigarria da, beraz, politiko ohi batek aldarrikatu nahi izatea bere erantzukizuna edo bere protagonismoa estatuko gertaerarik zikinenean. Eta hori egiten du impunitateari esker. Impunitateak min handia egiten die biktimei, eta beraz impunitatearekin bukatu behar dugu. Enparantza hau topagune eta erakuzketak biltzeko gunea izango da. Izan ere, biktimen oroimenezko zentroaren aurrean kokatuta dago. Etxeratek ere elkarretaratzea egin zuen Gasteizen, Legebiltzarraren alboko Loma Generalaren plazan Euskal Presoen sakabanaketaren ondorioz izandako istripuetan hildako 16 senideak eta espetxean hildako 35 Euskal Presoak izan zituzten gogoan, eta haiek ere biktima gisa aitortzeko eskatu zuten, salatu zuten erakundeek ahaztu egin dituztela biktima horiek eta ahaztura hori bakardadean jasan behar izan dutela Euskal Herria Bilduk bat egin zuen elkarretaratze horrekin. Apokalipsiaren iragarlarena egin du beste behin ere Javier Espartzak, UPNeko presidente eta Navarra Sumako buruak kritika gogorra egin dio Nafarroako gobernuak legealdi honetan eginiko lanari, eta batez ere kezkagarritzat jo du Euskal Herria Bilduk duen eragina. Nafarroaren egoerari buruzko osoko bilkura bereziari ekin zioten atzo, eta hor Nafarroako gobernuko lehendakariak azpimarratu zuen legealdi hasieran egindako akordio programatikoan jasotako neurrien ehuneko 99 bete dituela, eta zailtasunen gainetik hitza bete dutela. Nafarroako hauteskundeak ospatzeko 6 hilabete besterik ez direla falta, foru komunitatearen egoerari buruzko eztabaida ospatu da parlamentuan. Maria Txibite lehendakariak eman dio hasiera ostegun eta ostiral bitartean aurrera eramango den saio bereziari. Señorías, estos datos, advertida, reconstrucción de la seguridad social y alto grado de cumplimiento del acuerdo legislativo me llevan a afirmar que este gobierno cumple, actúa y lidera, y lo hace desde una mirada de progreso, desde unas claras prioridades sociales, desde un compromiso con el crecimiento justo y la prosperidad compartida. Pero somos un gobierno que vive en la realidad y que no cae en la trampa ni de la soberbia ni de la autocomplacencia. Osoko bilkura berezi hau aukera ona izan ohi da momentuko argazki politiko ateratzeko eta gobernuaren eta alderdien posizioak azaleratzeko. Ekarri duen horretatik guztiatik harro gaudela ere bai egin den lanaz, izan ere positiboki eta oso zentzu aurrerakoian lana egin baita. Oposizioak aldiz bestelako iritzia du legegintzaldi honetan gobernu taldeak aurrera eramandako lanarekin. Desde luego constatar que no hay un gobierno que desde luego tenga un plan para esta comunidad y por lo tanto eso es lo peor que puede tener una comunidad. Un desgobierno que es lo que tenemos en la comunidad foral de Navarra. Gaurkoan berriro entzun dugu autokonplazentziaz betetako eta autokritikarik gabeko hitzartzea gobernuaren lehendakariaren aldetik.
gobernu honek hainbestetan egiten duen bezala. Foru komunitatearen egoerari buruzko eztabaida sakon eta luzean Nafarroako parlamentuan ostegun eta ostiral honetan aurrera eramaten ari dena. Eta Nafarroatik mugitu gabe, Nafarroako eta Espainiako gobernuek lantalde bat sortu dute Ezkabako gotorlekua oroimenleku bihurtzeko. Kartzela frankista zarren erreformak ordea, bi erronka ditu alde batetik diru kontua. Nafarroako gobernuaren kalkuluen arabera, 35.000 milioi euroko inbertsioa beharko bailuke. Horretaz gain, Espainiako Defentsa Ministerioa da egungo titularra eta foru gobernuari transferitu beharko lioke gotorlekuaren titulartasuna. Oso eskakizun historiko bat da Ezkabako gotorlekua, historikoki oso importantea delako, ez? Azteko, Iruñerria ezagutzen duenak, badaki Ezkaba mendia Iruñetik edozen puntutik ikusten dela, ez? Eta Ezkabako mendi puntan gotorlekoa ikusten da, ez? Iruñeko hiritar guztiek badakite bertan zer gertatu zen, ez? Frankismo eta gerra garaiko urte latz horietan, frankismoak bertan sartu zituen, abertzale eta komunista eta ezkertiar gazte asko, bertan baldintza oso txarretan egon ziren, asko bertan hil ziren, eta hori gogoratu behar da modu batean edo bestean, ez? Ekonomia arlora saltoa aipatu dugu, Siemens Gamesako buruak ez du baztertu kaleratze gehiago egotea. Eta lotxagarria da ere, prentsa bitartez jakin behar izana, enpresak kaleratze gehiago egiteari atea ez diola izten. Hori alde batetik. Eta bestalde, orain arte esan dugun bezala, guk plantilla bezala eskatzen duguna da, egonkortasuna eta etorkizunerako plan industrial sendoa, eta plantillak argi utzi zigun, ikusten duela mobilizatzeko unea dela. Oraindik ez dugu zehaztu noiz, baina seguruenik datorren astetik aurrera mobilizazioari ekingo. Ordea Volkswagen Navarrak eta Seatek ibilgailu elektrikoarentzako bek pertea onartu dute, Sandra Urra kazetariak azalduko digu. Volkswagen Nafarroako lantokiaren etorkizuna orain arte zalantzan egon bada ere geroz eta argiagoa da. Izan ere, Seatek eta Volkswagenek Europako bek pertea onartu berri egin dute 35 milioi euroko diru laguntza jasoko dute ibilgailu elektrikoarentzat hain zuzen ere. Zuzendaritza oso pozik agertu da albiste honekin eta sindikatuko ordezkariak ere pozik daude albistearekin. Balorazioa perteren inguruko diru honekin, etorri den bideratu den diru honekin, balorazio berez lasaitasuna ez da. Genekien ja egingo zutela elektrifikazioaren inguruko hori, genekien, uste genuen ez dagoela beste aukerarik, eta orduan honek ematen digu pixka bat lasaitasuna hasiko direlako eta onartu dutelako diru hori. Zaiguna gustatu izan da nola Volkswagenek gobernuari nola sartu dion presioa esan ez batetik ez dela diru pixka bat hor txantaje modu horretan, hori esan behar dugu ez zaigula bat ere gustatu eta beratzen da. Eta ekonomia arlotik gizarte arlora aipatu dugu lerroburuetan ere abian da pantailaldia hilaren 18 bitartea di. Pantailaldian zehar, pantaietan euskeraz bizirauteko gida bat, ez? Gida horretan jasotzen ditugu, existitzen diren euskerazko YouTubeko kanalak, existitzen diren streaming plataformetan euskeraz existitzen diren edukiak non eta nola bilatu,
euskerazko telebista kateak zeintzu diren, eta beste hainbat berriak, 11 telebistak, argiak, dituzten beste aplikazio eta baliabide digitalak euskerazko ikusentzunezkoak ikusiz, bizi ahal izateko gutxienez 7 egunetan zehar. Euskaraz! Pantaiak! Euskaraz! Bada atzo osteunarekin mende erdia bete duela ospatzeko ekitaldi nagusia egin zuten Donostian Elhuyarreko lagunek zientziako, euskalgintzako eta gizarte arloko zenbait hizlarik hartu zuten izan besteak beste ikusi. Eta esan dugu Arabako 8 ikastolek elkarrekin antolatuko dute Arabako ikastolen jaiaren 2023ko edizioa pasaden ikasturtean abiatutako bideari jarraituz, urte osoko Araba euskaraz egingo dute eta ekitaldi nagusia ekainaren 11an izango da Olarizun. Berriz ere Olarizuko zelaietan ospatuko da Arabako ikastolen jaialdia, 2023ko ekainaren 11an hain zuzen ere. Azken Araba euskaraz aurten izan da, eta Argantzon ikastolari laguntzeko erabili zen bildutako dirua. 2023ko jaialdian lortutako dirua berriz, Aguraingo lautada ikastolari laguntzeko erabiliko dute. 2008an sortu zen lautada ikastola, 250 ikasle eskolarazten dituztela azaldu dute, eta kooperatiba izanik elkarlana eta auzolana dituztela lanabez nagusi. Agurain euskaldun bat amesten dugu, lautada euskaldun batean, Euskal Herri euskaldun batean, eta amets hori egia bihurtzeko lanean dihardugu. Elkartasuna eman eta jasotzen den altxorra da. Araba euskaraz horixe da, auzolanaren eta elkarlanaren bitartez eman eta jasotzen den elkartasuna. Datorren urtean guri dagokigu elkartasun hori jasotzea. Arabako ikastola guztion artean egingo dugun auzolanari esker. Ekaineko jaialdiaz gain, iazko ereduarekin jarraitzeko asmoz, urte osoan zehar askotariko ekitaldiak antolatu dituzte eskualde guztietan. Lehenengoa azaroaren 18an izango da Agurainen. Egun horretarako antolatu dituzte kalejira, kontzertuak eta txosna besteak beste. Hurrengo edizioko lelo nagusia ekin izango da. Ekin aditza, bera, leloa da, baina ekin aditzari berari, aurretik marratxo bat ere jarri diogu, pixka bat, ekin hori ere deklinabide moduan erabiltzeko eta adierazile izateko, euskararekin, ikastolarekin, arabarekin, kulturarekin, sormenarekin, Euskal Herriarekin, gurekin, zurekin, egingo dugula bide guztia, ez?
Guztien konpromisoa beharrezkoa dela azpimarratu dute, ikastolen mugimenduarena, euskararena eta euskal kulturarena, eta hauek guztiek Araban duten eragina kontuan hartu behar dugula. Ipar Euskal Herrian berriz, bueltan da Lurrama Biarritzen bizi den mendiaren alde lelopean. Bueltan da Lurrama Biarritzeko irati aretoan. Azaroaren 10-etik 12 ospatuko da laborarien azoka garrantzitsua. Pirinioetako mendien omenez, bizi den mendiaren alde izango da 17. edizionek hautatu duen leloa. Hala mendiko laborantza eta artzaintza jardueren gainen indarra egin nahi dute antolatzaileek. Bestalde laborantza eremuetako eta hirigunetako biztanleriaren arteko lotura sendotza izango du xedetzat azokak. Aurten berrikuntza gisa ostegunan hasiko da azoka. Ostirala azaroak 11 lehenengo mundu gerraren armistizioaren urteurrena izanik jaieguna denez Ipar Euskal Herrian merkatuak egun bat lehenago zabalduko ditu bere ateak, hala ikastetxe eta lizeoetako ikasleen bisite jaso ahal izateko. Egitarau zabala antolatu dute 3 egunetarako. Azokaren lehenengo egunean, zer mendibizi nahi dugu galderari erantzuten ahaleginduko dira. Biharamunean aurre historiatik egundaino jendeak mendian nola baliatu duen aztertuko du arkeologian doktoretza duen Pablo Martikorenak. Eta azokaren 3. eta azken egunean Artza, Otsoa eta Kabali kanpoko hazkuntzaren arteko harremanen gainean arituko dira. Hain justu mendiak etxaldeen eta laborarien bizimoduan duen garrantzia jendeari ezagutaraztea izango da aurtengo Lurrama edizioaren xede nagusia. Pirinioetako mendietan hazkuntza eta artzaintza dira jarduera nagusiak. Lurraldearen egitura eta baita nortasunaren ikuspuntutik ere garrantzi handia du mendiaren zaintza hartzeak. Hala nola garbiketa eta manteinu lanak bermatuz. Testuinguru honetan 11ak Kanaldu Herri Telebistarekin bat egingo du eta ostiralean saio berezia eskainiko dute zuzenean Biarritzeko irati aretotik. Arratsaldeko 8etatik 9etara piztu 11 eta bat egin Lurramarekin. Elkarrizketak, solasaldiak, erreportaiak eta gehiago zuzenean Biarritzetik. Eta ostialeko berriekin bukatzeko urraketen aurrean antolatutako erresistentziei leku eginez Ipar Basatia eta Aquí Estamos filmak proiektatuko dituzte Hernanin Kulturarteko Plaza Feministan azaroaren 12an. Munduan zehar ematen diren giza eskubideen urraketak ikusarazten dituen Ariak zinemaldiaren baitan migrazioaren inguruko eguna landuko dute larunbat honetan. Urraketen aurrean antolatutako erresistentzien leku eginez, Ipar Basatia eta Aquí Estamos filmak proiektatuko dituzte Hernanin Kulturarteko Plaza Feministan. Larunbat goizeko saioan, Ipar Basatia film luzeak hartuko du plaza. Irun, Hendaiako eta Mexikoko mugen inguruan hitz egiten du. Gaia kokatzeko 2 mugetan adituak direnak izango dituzte bertan. Arratsaldean berriz Aquí Estamos filma proiektatuko da. Azken urteotan Kanariar Irlak bihurtu dira Europarako sarbide nagusi. Bertan bizi duten egoera salatzen du dokumentalak. Javier Ríos zuzendaria eta Loueila Mintelmami migranten eskubideen alde lanean ari den abokatu sahararra izango dira Kulturarteko Plaza Feministan. Gogoratu Ariak erresistentzia historioen zinemaldirako sarrera doakoa dela, beraz animatu eta bertaratu. Horrela iritsi da albistegiaren bukaerara, Statkraft enpresak Euskal Herrian martxan jarri nahi dituen parke eoliko ez aritu gara lehenago lerroburuetan eta atzo Iñigo Ansola Energiaren Euskal erakundeko zuzendariari galdetu genuen gaiaz, bada elkarrizketa berreskuratuta agurtuko zaituztegu gaur. Hala honekin besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.satarian asteburuna pasa. Eta gunero legez eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurean daukagu Iñigo Ansola, Euskal Energiaren erakundeko zuzendari orokorra da bera, eguerdion. Eguerdion, Leira. Beno, zer moduz doa energiaren merkatua gaur egun? Bueno, nik esango neuke korapilatzu ez da, eta oso gora beratzu, bai, energiaren merkatue, baldintzatute da, oso baldintzatute da, kanpotik jatorku zen erregaieri, eta orduen horrek zer esan ondixe duke.
eta ez bakarrik kontsumitzen dugun energia horri dagokionez, baizik eta erabilerari dagokionez, ze premia daukeun, ezta? Eta ikustie besterik ez dau, zelako udeguena edo udazkena eukitzen gau esan, eta horrepe eragin handixe dauka, ez? Kasu honetan onerako, ze gure etxe bizitzetan, energiak itxia hobi dugu, ezta? Eta horrek prezioaren gan eragine dauka. Prezioak aipatu dituzula gorakada nabaria izan da azken aldien, eta energiaren garestitzea arintzeko asmotan hainbat neurri hartu dira, eraginkorrak izaten ari direla esango zenuke? Hombre, nik esango nukena da, bai geure kontzientziz eta bai lehen aitzetu duten modure eragile desberdinen ondorixoz, bai ikusten gabizela energia kontsumo baju bat eukitzen gabizela momentu honetan, faktore desberdinek sortu ez edo eragin eukixaz, ez da, eguraldixe edo industriak berak be kontsumo gitxea daukela. Eta baitxe be, regulazioek berak be eragin euki dugu, esate baterako kogenerazioen gelditxute gondie, horrek egiten duena da gaz kontsumue murriztie. Ikusi dugune da, etxe bizitzetan industrian kontsumo egetxe indala, gazaren kontsumo egetxe indala, baina eraberian ikusi dugune da argindarra, energia hidrauliko oso gitxi dauen lez, argindar asko sortzen dela gazaren erabilpenaz, ez da, eta hor gorakada bat egon da. Orokorrien jetxiera txiki bat euki dugu, energia edo gazaren kontsumoen esango dugu. Europatik ere etorri dira neurri batzuk, energiaren prezioari muga jarri nahiean, ez? Esaterako energia enpresen ezoizko irabaziak zergapetzeko proposamenari helduta, baina esan da horrek inbertsioak oztopa ditzakeela, hala uste duzu? Bueno, kontu neuki bidana da, hemen momentu honetan dauzena proposamen desberdinek, bata da Espainiako ministeritzak proposatu dauena, eta ez da Europar Batasunetik proposatzen dana. Gure posturi edo gure ikuspegixe da askoz justu hau edala Europar Batasunek proposatzen da bena, eta hemen bai argi itxi nahi neuke zegaitxik. Espainiar gobernuek proposatzen dauena da enpresen sarreren gaineko zerga bat jartzia. Baina, karo, sarrerengan zergak ipintxia ez dakizunien ze urteera edo ze galera egon lehiken, horrek eragin eskorra eukileik enpresan gan, ez da. Beste kontu bada Europak proposatzen dauena. Irabazien gainien zerga bat jartzia. Eta gainera, irabazi horrek izen da izala egoera ezoiko honen ondorixoz jasotako irabazien gainien, ez da. Orduan, hori oso zehatzak izen bigara eta gainera gauza delikatu eda. Azken baten, zure galderan ondo esan dozu modure, eragin eukileike inbertsioien ganbe bai. Eta kontu neuki bidugu, inbertsioik egiteko orduen, beste baliokate handi baten gan eragin eukitzen gabizela, eta baliokate handi baten gan eragin eukitzek nahi dugu zen lanpostuen ganbe eragin daukela, eta danok nahi dugu lanpostuek eta honak mantentzi, ez da. Orduan, Europar Batasuneko proposamen horren ondorixoz egongo litzateke zan irabazisek, zan digun zerga bat jartzen bada irabazisen gainien, irabazi horrek beti egoera ezoiko honen gainien eragine daukenak, baitxe be, nahi dugune da, horrek zergak jasoten dan hori, gizartean xaurgarritasuna ondixe dauken pertsonengan eragin eukitxia, eta zelan ez, industriaren gan onura bat izatea. Ez da izela edozein lekutara bideratu diru hori, baizik eta nitxo edo gune berezi batzuen gana. Bizi dugun egoeran azaleratu da, energia berriztagarrien beharra, Euskal Energiaren erakundearen aldetik zenolako estrategia eramango da horrera proiektu berrietan? Euskal Energia erakundiak hil honetan 40 urte betete ditu, eta azkenengo 40 urte honetan estrategi desberdinak izendatu edo definidu eta onartu dituzta. Azkena 2016 urtean izen zen, eta gaur egunean ez da zalantzarik, ez? Estrategia horrek bultzatzen gaitxune da geroz eta energia berriztagarri gehiago jartzera.
Energia berriztagarri gehiago jartziek, nahi dago esan erregai fosilekiko geroz eta dependentzi gitxiago eukitxia. Horrek onura bi nabarmen dakarz. Batetik ingurumenarekiko onura bat dakar, ze ez dau isurketarik, aldaketa klimatikoaren gan eragin eukiko dauen isurketarik, hori alde batetik, eta bestetik zelanez, gaur egun argindarran prezisue sartzeko orduen sistema marginalista bat dau. Sistema marginalista horretan, azkenengo teknologia prezisue jartzen dauena, zoritxarrez, azkenengo boladan, ziklo kombinatuek, gaza erreten dauen ziklo kombinatuek da bizizeten. Horrek zer nahi dugu esan, gazarekiko dependentzia handi bat dauela argindarraren prezisuen. Zenbat eta berriztagarri gehiago jartzen dugu zen, ordun eta gitxi hau eskonduko da sistema marginalista horretan ziklo kombinatue. Horrek nahi dugu esan, teknologia berriztagarrisek badauke eragina, horrek jarriko dauela prezisue. Eta horrek jartzen badabe prezisue beti izango da baju hau ez, teknologia honek oso kompetitiboek die, eta beste batzu baino merkiagoek die. Zen nolako formulak lehenetziko dira, orain arte lehenetzik direlako proiektu publiko-pribatuak, bide horretik jarraituko duzue? Horretan diardugu, ez da, beti siniztu izan dugu kolaborazio publiko-pribatuan, bere fruitu oso onak emote itxuleko, baina horrek, esan daigun da, nik uste zure galderia hortik doila, ez da, gauza bada, proiektu ez zelan burutzen dan, eta publiko-pribatue izetiek, nahi dago esan, baitxebe, norbanako epe parte hartu aldo gule pribatu lez. Eta baitxebe, industriak parte hartu leikela, kontsumitzen dagoen industriak parte hartu leikela, edo zelan ez, oin arte asko ezagutu dan eredue, energetikak eureko parte hartzi. Ez da, kontu neuki bida, muskulu bat bidala proiektu honek bultzatzeko. Guk oso argi daukeune da, hemen, eitzen dugu zen proiektuek, eta proiektu handixek bidoguz, oso kontsumitzaile handixe gara, energiaren kontsumitzaile handixe gara, energia asko bidogu, bai gure industriarako eta bai gure sistemarako, gure etxe bizitzetarako bai. Proposatzen eta bultzatzen dugu zen proiektuetan, pribatuek egon zeinez, argi daukagune da, bertoko industria eta bertoko herritxarren onurarako izen bidala sortzen den energia hori. Lehen esan doitxuten erizpide gaitxikaz, eta bai badaukagun erronkie da, eta eztabaida zabal bat emoten da bil, oso eztabaida aberazgarrixe gainera, zelan parte hartu gehinken herritxarrok proiektu horretan. Bai inbertzorelez, eta segaitxikez, bai energia horren kontsumitzailelez. Baina argi itxi nahi dutena, guk parte hartzen dugun proiektuetan, gure baldintza ezbairik bako baldintzie, beti da, berton egongo dien proiektuek, bertoko kontsumo preminak asetzeko izen bidabe. Dena den gertatu izan da, ez? Esku pribatuen esku gelditzea proiektu horiek, naiz eta finantzak eta publikoaren zati bat izan ere, nola ikusten duzue hori? Esku pribatuetan, guk, ja urte piloa daraigu, bai publiko eta pribatuetan parte hartzen esan digun, enpresa pribatuek dira, baina gure esku hartzi egoten da eta parte hartzi edo. Parte hartze horretan, segun eta ze portzentei daukeon, enpresa horrek onurak badaukaz, portzentai horretan jasoten dugu onurak, ez da. Eta lehen esan dutena, honako proiektuek boltzatzeko orduen, eragile pribatuen preminiebe badau, ez? Eta bai kanpotik jatorkusenak edo berton dago esan enpresak, inbertitzeko goze hori eukitxie oso ona da, ze proiektu honak bultzatze itxuez, eta erakunde publiko bat, Euskal Energia erakundielako erakunde publiko batek parte hartzen badu horretan, hor dago esan onurak, esan digun etekinek erakunde publiko horretara jongo die. Kasu honetan, ebera. Baina lehen esan duten baldintzapien energia hori gure herritxarrengana zuzenduko da. Ez litzateke posible izango agian soilik proiektu publikoa izanik hori albidetzea esaterako prezioen nolabaiteko muga bat edo... Prezioen gainen, gauza bada, erakunde publiko batek proiektuek bultzatzie, hori ondo dau, oso baikorra da gainera, baina energia sistema bat dau eta merkatu bat dau.
bai publiko izen, zein pribatu izen proiektuek bultzatze itxunek, merkatu baten barruan jokatzen dau. Merkatu horren arauek aldatzen espadia, bardin izango da publiko zein pribatu izan, ez da? Argi dauena da, etekinek baldin badauz, diru etekinek badauz, diru hori erakunde publiko bada, erakunde publikoetara bueltauko da, eta hor, herritxardanok izango gara onuradun, ez? Eta erakunde pribatuetan badau, pribatu horren bazkidien gana jungo da, hori etekine, hori edo zeinedak izan kontu bada, ez da. Statkraft enpresak proposatutako bi parke eolikoak baita ere zerezana eman dute, ez dakite zuekin parte hartzeko eskua luzatu dizuen? Bai, esan digun eskua luzatu eurekin hartu emona daukau, hartu emona gainera, eta proiektuak zehazten junala, baztertzen jungo gara. Beste proiektu desbardin asko etorten jakuzen modure, eitzen dugune da, aztertu bida moduen, ikusi benetan onuragarritxe izen leiken edo ez, eta gero uni eta egoerie egokixe emoten bada, zalantza barik, parte hartzeu. Statkraft, beste batzuk lez. Eztabaida handi bat sortu da momentu honetan, Statkraft enpresa publikoa dalako, baina enpresa publikoa da, kanpoko enpresa publikoa da, ona dator, argite garbi, euren estrategi planien eukiko itxu esan proiektuek burutzera, eta hor, Euskadin dauz momentu honetan proiektu bi, baina Espaini mailan beste proiektu batzu dugu ez, Europa mailan eta mundu mailan, ez da? Eta guk esaten dugune, bai Statkraft eta bai iseindar gu eitzen gabizenak, edo eta beste proiektu batzuk izenik aitzetu barik, ondo torrizek izango diez, azken baten danen premine daukau, eta Statkraft zelan ez, baldintzak beteten boitxu, zalantza barik, ondo torrizek izango da, ze premine daukau. Zein baldintza izango litzateke horiek? Baldintzak dino da nien da, edozein proiektu burutzeko orduen, bete bidie ingurumeneko baldintzak, zalantza iparik, hor neurri zuzentzaile batzuk ezartzen die, araudi bat dau, araudi hori beteten badau, noski, ondo torriz izango da, zer lehen esan duten modure, derrigorra daukau gure mix energetikoe barriztagarrixen aldatzi, ez da. Hor, energia kontsumitzailea ondixe garinez, proiektu asko biko dira, eta behin baino gehiagotan irakurri dut gainera, ez da, zelan, hasi gaitxezan geure etxeko telatuetatik, eta bai, oso ondo, gure etxeko telatuetan jarri ginkez plaka fotovoltaikoek, baina horrek emongo dozkun argindarra ez da izango dauen eskari dana asetzeko gai, ez da gitxia hube. Itxe agabiz, komunitate energetikoek bultzatzen gure kasuen gainera, Mondrago Italdi eta Eberen artien, ekiola ekimena bultzatzen gabiz. Hori oso garrantzitsua izango da. Beste enpresa batzupe, komunitate energetikoek bultzatzen dabiz. Ondo torrexe izen da izela, ekian proiektue, Euskadiko parke fotovoltaikorik handixena bultzatu genuen, enpresa desberdinen parte hartziaz hori ondo torrexe izango da. Baina horrek die, batzuk die oso kilobatio gitxikuek, beste batzuk megabatio gitxi batzutakuk, eta bestiek megabatio gehixeutakuk. Eta danak bidoguz, benetan mix energetiko hori eraldatzeko. Horregaitzi dinot, proiektuek datozenak baldintzak beteten boitxu ez, ondo torrexek izan da izala. Guk geuk proiektu batzuk bultzatzen hasi ginen parke eolikuen arluen, eta ikusi genuen ingurumen baldintzak ez zitu ezela betetan, eta esan genuen, saiakera bat egin dugu, ikusten da ez dela betetan, atzera egin dugu. Beste batzutan ikusten da posible dela, baldintza dana beteteko gai bagara, aurrera burutuko dugu, edo bultzatuko dugu. Trantzizio energetikorako bide hori moteldu egin da, bizi dugun egoeraren ondorioz? Nik, hemen, hausnarketa bat luzetuko nauke. Egixe da oso epe laburrien, Ukrainiako inbazioian ostien ikusi dela, presisuek goruntz eitxiaz aparte, Europan dependentzia energetiko handi bat dauela, eta Alemania esate baterako ikustie besteik ez da, euken politika bat, energia nuklearra kentzera, ikatzetik datorren argindarra kentzera,
eta oinarritzen zen batipat energia berriztagarrietan eta zer esanik ez Rusiatik etorren gazien, ezta? Eta oin momentuen horrek, ibilbide horrek etengo hor bat eduki dau eta iketza da bizera biltzen batez be, gaza aldanik eta gitxien, ze Rusiatik ez jator gaz hori eta gainera ez deuke beste baliabiderik gaza jasoteko eta nuklearrien be moratoriak luzetu itxu ez, edo esan daigun eten da esan erabiltzeko aukera horrek, oin zabaldu india. Bueno, horregaz zer nahi otezan, momentu honetan sekulako isurketak emoten da bizela, ez? Batipat Europa Zentral eta Iparrien, Iparra Alemaniar arte, beste kontua da Suedia eta Norvegia eta horrekia beste kontua dira. Hori epe oso laburrian, baina eraberien ikusten dana da sekulako preminie dauela eta gu geu be holan bizi dugu, energia berriztagarriek, lehen azaldu dudazan arrazoien gaitxik, zemat eta bizkorrau jarri bidugu zela, ez da, erregai horrekiko dependentzia hori jaisten juteko, eta nik usten dutena, naiz eta epe laburrien ikusi teknologia honek inderra hartu dauela, zoritxarrez, epe ertain baten energia berriztagarriek hartuko dauela, benetako paper garrantzitsu bat, ez da, eta horrek bizkortu ingo dau, eta Europar Batasunetik pasan aztien betor izan komunikat zelan, da bizela alegin guztisek egiten tramitazioiek energia berriztagarriek ezartzeko geroz eta laburrauek izateko epien, ez da, orduan eta bizkorrau jarri alizeteko. Gurean ere egiten eta egingo diren proiektu eoliko, fotovoltaiko eta berriztagarriak oroar baita ere lagundu dezakete ez, Euskal Autonomia Erkidegoan ere badugulako erronka hori, menpekotasunaren erronka hori oso altua delako. Zalantza hori, bai. Holan da, menpekotasun itzela daukau, ez da, gu gitxi gora bera gara independiente 110 baten Euskadin, beste 190 kanpotik jatorku, bai argindar modure edo erregai fosil modure, ez da. Horrek, aspaldidanik emondozku zer pentsau, lehen esan dudana, Euskadin gainera oso dentzitate handixe daukau lur zailarekiko, 307 biztanle kilometro karratuko, horrek zer nahi dago esan kontsumo, energia premia handixek daukau zela, eta erregai fosilekiko itzelezko dependentzia daukau, ez da. Industriak kontsumitzen dugun 126 industria kontsumitzen da, baina datu esanguratzu bat, 152 mugikortasune kontsumitzen dau. Hor, proiektu panposo edo ondixek egin biharrien, guk geu gandik azitxe be, erritxarron gandik azitxe be, zer egin handi badaukau, ez da, gure mobitzeko erak aldatzeko aukerie badaukau, garraio publikoa gehiago erabilizez, edo bizikletak edo oinez gehiago oinez. Urratzak eta ekintzak, nahiz eta txikisek izan, ekintza askokin ekintza handi baten ginkez da, eta hor gauza asko aldatu gehinkez. Azken galdera bat ere, transizio honetan zenolako pisua hartuko du hemendik aurrera gurean hidrogenoak? Uste dugu, eta gainera lotute doie berriztagarrien erabilera edo implantazioiaz batera, ez da? Eta salduko naz, hidrogenuek da vektore energetiko bat, hidrogeno berde bat, ez? Hidrogeno grise esate baterako, hidrogeno urdine gaur egunin, berton Bizkaixen, asko erabiltzen den energia itxurri bat da. Petronorrek berak, refinerixiek, bere prozesurako hidrogeno asko bidau. Baina, hemen kontu da, hidrogeno berde bat erabiltzie gaz naturala kentzen juteko, gure beira industrian, paper industrian, siderurgian, altzairu gintzan, gaz naturala, prozedura horrek ezin dire batzuk elektrifikatu, beraz, enbidogune da, gaz naturalaren ordezko bat sartuz da, eta gaz naturalaren ordezko tariko bat, eta gainera garbixena dana, ze garbixe da euneko unian, eta hidrogenuen. Baina, klaro, hidrogenuek merkatuko baldintzak bete biko itxu, presizio kompetitibo bat biko dau. Eta horretarako
presio kompetitibo hori lortzeko bidugune da geroz eta berriztagarri gehiago. Da horrez nahi dago esan, bat-ematek pentsauleik eta arrazo guztixaz gainera, baina berriztagarrixek sortzen dauen argindar horren erabilera zuzena egingo dugu, hidrogenotik pasabarik, bai, baina geroz eta gehiago emon bilitzateken unie, esango nukenik, da berriztagarri asko eukiezkero eta gainera berriztagarri horrek egongo di una batzuk kontsumuek eta sorkuntziek bat eitzen ez dabenak. Sorkuntziek espadauke kontsumorik erabili geinke hidrogenue energia hori metatzeko, energia sortu eta hidrogeno erara metatu, hidrogeno bat euki eta gero hidrogeno hori erabili. Horbe energia berriztagarri zen itxurri horren premia geroz eta gehiago daukau. Orduan, argi gelditzen dana da, nik esango nuke eztabaida honetan edo elkarrizketa honetan, hobeto esan da, energia berriztagarri zen premia daukeule, bai ala bai, hidrogenua bultzatzeko orduan bai. Eta gero hidrogenua eri dago kizonez baitxe gure ADN-ien betidanik eukidogune izen da, trantzizio energetiko hau bultzatu, mix energetikoe aldatzera jun, baina gure industria teknologi barri horretan ondo kokatute egon daizela, ez da. Oil and gas sektorien oso ondo kokatute dau, egon da betidanik,